Kaixo, bideo honetan X-izpien erasoa ikusiko dugu. Liburua nire txostenean akaz badago, eta esaten dut eraso bikoitz bat dela, baina nik esango nuke hiltzatzearen itxura handiagoa duela. Gertatzen dena, izaten dela hemen hiltzatzean, atzean zegoen pieza izaten zen balio handiagokoa. Kasu honetan, aurrean dagoen pieza izaten da. Zer esan nahi dut horrekin? Ikusi dezakegu hemen alfila H3 eraman da, jak ematen diola erregeari, erregea mugitu egin beharko da, eta erregea mugitzean, erregina egongo da arriskuan, orduan, jak ematen dugu, errega mugitzen da, eta alfilak erregina jandu, eta posizio honetara heldu gara. Beste adibide bat, azken jokaldian, zuriek alfila horra eraman dute, jak eman diote erregeari, eta atzean dorrea dago, ez ba? Erregeak ezingo du bezazpiko dorrea defendatu, beraz badirudi, erregeak mugitzen duenean, G2ko alfilak bezazpiko dorra jango duela, ez ba? Baina posizioa apurtxo bat sakonago begiratuta, beltze dute jokaldi bat non xake emate mehatxatzen duten. Eta zein da jokaldi hori? Erregea zelaura eramatea. Zer lortzen dut horrekin? Mehatxua da, dorrea horra eramatea. Eta zer gertatzen da dorrea horra eramaten badute? Ikusi dezagun. Zuriek alfila jango balute, jak ematen diogu erregari, azutabea dorreagatik dago kontrolatuta, eta erregea zelaura ekarri dugunean, beste lauki hauek kontrolatzen ditu. Eta B2 laukia, B2 laukia 6-ko peoiak kontrolatzen du. Beraz, beltzek zelau mugitzen dutenean, zer egin behar dute zuriek, xake emate hori saihestu. Adibidez, horra mugituz. Baina orain, beltzek aukiko dute denbora, dorrea hau erasotik kentzeko, adibidez, peoia janda. Orduan, adibide bi honekin, X-izpien erasoa azaldutzat ematen da, eta orain ariketak egin ditzakegu.